Lehenbizikoa, 2008ko urrian, Iruñean zenbait udalek jaulkitako udal manifestua izenpetzea. Akordio honi atxikitzen zaioana, eta justizia eta memoriaren aldeko udalia sarerak batzea. Garratzen diren lege eta politikek bere garaian nazio batuen giza eskubideen aldeko nazioarteko hainbat erakundek Estatu Espainiarrek egindako gomendioak jarraitzen ditzaten. Hori guztia, udalen artean elkartasun eta lankidetza harremana eraiki eta zigorgabetasun hamarkadarekin amaitzeko helburuz ez diena bakarrik diktaduraren biktima eta haien senidei eragiten, baita gizarte osoari eta gure udalari ere. Bigarrengo puntua. Diktadura frankistak egindako gizateriaren aurkako krimenen biktimei laguntzen dien eskubideen oinarrizko elementu den justiziaren ekintza sustatzeko instituzio gisa dugun konpromisoagatik gure udalak bere egiten du giza eskubideen, nazioarteko eskubideen betebehar guztiak. Bere egiten du, era berean, udalen sarearen funtzionamendurako oinarrizko printzipio gisa 2014ko uztailaren 22an Nazio Batuen Erakundeko Giza Eskubideen Kontseiluaren egia, justizia eta erreparaziorako eta ez errepikatzeko berberako kontalari bereziak egindako txostenaren edukia. Gure udalak elkarlanean jardungo du aipatutako udalen sarearekin momentu oro hartzen diren erabakiak jarraituz. Era berean, aurrekoari jarraituz, elkarlanean jardungo du gizarteko erakundeekin, eta biktimekin eta haien senideekin. Jakitun izanik, azken hauek zigorgabetasunaren aurka jarduteko eta egia, justizia, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermearen aldeko eskubideen errekonozimentua galde egiteko mekanismoak artikulatzeko jokatzen duten rol garrantzitsuaz. Hirugarrena, akusazio gisa aurkeztea Buenos Aires Argentinako auzi kriminal eta zentzatekiko Auzitegi Nazional Federaleko Eliziko zenbakiak zabaldu duen prozedimentua. Zabalik dagoen 4-5-9/10 auziaren barruan dagoena, frankismoko biktimen inguruko auzia, eta Tolosako instrukzio auzitegian kereila aurkeztea prozesu guzti honetan egindako lana amaitzen duenean. Non biktimen izen zerrenda, adina, lanbidea, krimena gauzatu zen eguna, jasandako delitu mota, eta haren ondorioak eta egongo balitz, baita egiaztatzen duen dokumentazioa alkate Andreari baimentzen zaio, abogatu eta prokuradorei ahalordeak emateko. Aldez aurretik, gastuen aurrekontua aurkeztuz, beharrezkoak diren ahalmenak emateko. Eta laugarren puntua zenek, biktimen arretarako udal bulegoa zabaldu edo arretarako arduradun bat izendatzea. Edonolako laguntza material edo eta juridiko eskaintzeko. Frankismoaren biktima zuzen izan direlako edo eta biktima baten senide izateagatik. Salaketa edo eta kereila aurkeztu nahi badute. Aldez aurretik dagokion gastuen gorraioak egiten.